lagunok, ongi etorriak minutaren txokora. Ni, bet, zer? Abai. Esan zerbait? Bat, bi, hiru, entzuten alda. Ongi etorriak mirutarren txokora. Ni bakarne miru naiz. Eta nik eta nire sendikoek aurkezten dugu mirutegia telebista. Nire aitak, nire nebek, nire aizpek, nire amak, ezagutu nahi aldituzue. Ikusi, ikusi bideotxo hau. Bera, Manu da, nire aita. Bera da mirutegiako kamera operadorea eta argazkigintza izugarri gustatzen zaio. Joseba nire osaba da, nire aitaren anaia. Bera soinuez arduratzen da, belarri fina dauka, eta zaratak grabatzea gustatzen zaio. Nagore nire izeba da, nire aitaren arreba. Bera argiez arduratzen da eta Manuri bezala argazkigintza izugarri gustatzen zaio. Honako hau Lide da, nire izeba. Nire aitaren, anaiaren emaztea. Bera, gure apaintzailea da eta produktu naturalak erabiltzen ditu. Eta bukatzeko, hona hemen mirutegiako lau kazetariak. Ea, eskortilo, aurkeztu zuen burua. Ni, Jon naiz. Bakarne eta Anaren neba. Eta Miren eta Anderren lengusua. Nire gaina, kultura da. Ni, Ana naiz. Bakarneren aizpa eta Jonen arreba. Miren nire lengusina da, eta Ander nire lengusua. Nire gaia gizartea da. Ni Ander naiz, Mirenen neba, eta Bakarne, Jon eta Anaren lengusua. Nire gaia kirola da. Ni Miren naiz, Anderren arreba, eta Bakarne, Jon eta Anaren lengusina. Nire gaia ingurugiroa da. Aurkezpenak eginda, ikus dezagun orain gaurko menua. Anak, zebrabideetan ibiltzeko aholkuak emango dizkigu. Elkarrizketaren txokora, neskatila triste bat ekarri dugu, bere terretxeko kontearen alaba. Miren, Gorbeiako parke naturalera joan da. Arroako torpedoa futbol taldeak atzelari berria fitxatu du, aurkezpenean izan da Ander. Eta gaurko saioa bukatzeko, Jonek lehiaketako galdera egingo dizuet.